Kaixo lagunak, hementxe nabil, atzoko ondarra jasotzen, lagunantzako beita prestatzen. Bai, nire laguna, beita bakizu zer dan, karnata, erabiltzen dana, arraiak eta harrapatzeko, honekin ez dakit, amu arraibila, hola, junbearko igual, lakun batea edo. Zeo zertarako, aprobetxatuko deu. Aldakizu zer dan beita, website bat ere bada, eta gaur, bertako, bikide izango dira gurekin, koxinatzen, koxinatzen. Hau guztia hemendak hau prest, arrantza juteko. Eta bikide hauek, etorri daitezela, nirekin koxinatzera. Nia prest da. Kaixo lagunak, eguerdion, eta hau pasara eta hau pamaili. Zer modu zaudete? Ondo, koxinatzeko prest? Bai, gogotxu? Ondo. Zu eseate, beita websaiteko bi protagonista, ezta? Kontatu zein zeaten bertan, zeinen papela hartzen dezuen. Ni naiz Izaro eta erasotuan papela. Eta zure kasuan? Ni nire papela da Ikina, eta da Izaron lagunik onena, probat izto izan zehar gixan bila edo diana. Orduan, gezurra asko topatu, gixan bila basa dute, ezta? Ados. Eta zer gertatzen da website honetan? Zer gertatuko da? Lagun talde bat da websitean protagonista eta da lagun kuadrilla bat. Eta bertako kide bat erasotua izaten da, eta orduan bere lagunik onenak egoeria ulertu nahi izan, zure kasua zu izango zea ni izango naizela, egizan bilako bide bat abiatuko hau. Oso ondo. Websaia da, telesaia da, telebistakoa eta websaia, sare sozialetan edo interneten topatu dezakeguna, ezta? Digitalian. Digitalian, oso ondo. Lagunak, aldi berian, koxinan ibiliko gea, ingo deu txerriki batekin gixatu bat eta hemen geho maionesa bat eta arrozakin zerbait oso berezia, eta aldi berian, zuen websaia kontatu. Ados? Ados. Lagunak, guantxarte. Lagunak, eta bikote, garatuko izuen nundik nuen ibiliko gehan pausuz pausu, bale? Txerri ingo deu, eta kasu honetan, txerri txuleta eta gixatuta ingo deu. Txerri hau ingo deuna da, aurrena prejitu, lapikuan, behin prejitu deunian bertatik ateako deu, eta gau gixau bat itean bezala, lehendabizi barazkiak, kasu honetan piper gorrilla, tipula, hemen apilua, baratzuria, baita lehazenaiua, ondo gorrituko deu, ondo gorrituta da honian botako deu tomatia, tomatian ostian botako deu baita erramua, ardua eta salda, eta gero botako deu bertara aragila, eta hoi gixatzen utziko deu. Patatak ebai zurituko ditugu, erditi moztu, bi pusketa galantak, eta hortxe gixatuko deu dana elkarrekin. Hoi izangoa gure plateran oinarria. Gio ingo deuna da, bertatikan, patatakin gauza bat ingo deu, atea eta prejitu hola ikutu bat emango jo, aragila atean go deu, mamila dana ateako dio, eta murrizten utziko deu bertako salda, eta salda hori geho aragila gainean botako jo, patata lagungarri bezala, eta gero ingo deu arrozakin gauza berezi bat esan dizuten bezala. Ingo deuna da, arroza egozi, txurillan egoziko deu, ostutzen utziko deu, eta behin hotza da honian, gainuntzeko zagaia botako izki jau. Hemen dakau, piper berdia, azenaiua, txiki ingo deu, berta botako deu, tipulina darra ere bai, hemen dakau sesamua, jatostauta, eta soja. Eta ingo deu hori papel baten lusatu. Eta lusatuta dakaunean, gero, moztuko ditugu, eta moztuta daudenean prejitu ingo ditugu. Izango hola arrozak prejituta bezala, bale? Eta hori izango gure plateran lagungarritako bat. Eta baita ere ingo dugu hemen alioli bat, hartuko dugu baratzuri ale bat, arrautza, ospina, jarriko dugu kilorea, gatza pixkat, birrinduko dugu, eta lagungarri bezala ere bai, maionesa jarriko dugu. Ados? Maionesa, edo esan dugu maionesa baratzuri duna. Martxan jarriko gea. Ni hasiko naiz hemen aragila prejitzen, eta gero barazkiak biharko ditut segituan dana bertan goxatzen hasteko, orduan lagunduko jazue garbitzen haueko. Ados? Venga, tipula kasu alde batetik, azenaiua eta batzuia. Zuri gailua emango izuet,
nasane joa garbitu nahi duentzako, bale? Vale. Venga, hoi zuen kontu, eta ni aragia prakitzen hasiko naiz. Eta hemen eman berdio labanei eta mingainai, aldi berian, bale? Oso ondo, bikote. Bueno, kontatu, nola sortu da baita website hau? Ba, gu bere antzerki talde bat gara, gara bainatiko 8 gazte, 2018an juntau ginena, antzerki talde mouan, Bai. berez gure asmoa antzerki sakitia zan. Ados. Ingeben antzeslantxo bat, eta gero bigarren antzeslana izan zan behita. Eta nun da ikusgai? Ikusgai dugu gazteako YouTubeen, Vale. eta dia, 15 minutuko 8 kapitulo. 8 kapitulu, 8 daude ja martxan, eh? Bai, hori da, Vale. urten dira bizatitan, Vale. lehenengoak ekainako 25 eta bigarrenak usteak bi, baina hori, ja danak dauz ikusgai, así que, fan izaro. Ikustera orduan lagunak. Bai. Bertan, ze topatuko dugu bertan. Aber, jendein gogoa sartzeko ikusteko, zer topatuko dugu bertan. Leheno esan dezue pixkat, baina garatu mesedez. Bai, gai printzipala sexu erasua dan arren, landu gure izan du gaztean egunerokotasuneko gai desberdinak, Bai. azkenean garrantzitsua pentsa isakulako baita realidade hori gazte desberdina iri islaketia ez, eta problematika desberdinak salaketia. Eta hori, gu gaztiak izan da, ikusi geben aukera ona izango zala, gu benetako realidade bat islatu algebelako, ez? Vale. Esate bateako, dao benetako histori baten oinarritua, edo asmatutakoa da, edo gauza basko eta bezeskoak, odanetik topatuko dugu. Berez ez da, basaben hechos reales edo hori ez da, Bai. baina bai egisa diala gure ustez bentzet, gure ikuspuntutik, o gazten ikuspuntutik, gaztionen realidadian topaguken benetako gauzak, ordan igual baita azpimarraketia guiten gabizuna fikzioa dela, Vale. baina bai dakola errealitate puntu hori, eta gure bizipenetatik eta inguruan ikusten dunetik badakola historixak. Osea, berez ez da reala, baina... Eta zu esan dezuen bezala, eta gure bai, la realidad supera la ficción. Zoritxarrez ekertatzea janak, Bai, ezta? hori da, bai. Bai. Eta ze topatuko dugu orduan, nola dijo Ba, kuadrilla dana- honen historia hau? Dan azten da oso giro honian. Lagun arteko juerga bat da, Bai. eta hori kuadrillakoak batzen dira, kuadrillakoak da beste hainbat lagun, eta festa hortan, espero estan zoze azaiken da, eta hori, bertako kide bat sexualki erasotu da. Eta orain ja apur bat beste kapitulotan, beste kontekstu guztiz ezberdin bat hartzen dau, eta hartzen dau, lehen esan duen bide hori apur bat egixan bilako, thrillererako edo misterioerako, hori, bide bat, ibilbide bat. Eta iken dagoena da, ekik lagun desberdinak elkarrizketatu edo galdera desberdinakin, aber eurak zeak isen edo, apur bat asmatu nahi izan. Ja. Bueno, gogorra da aldi berian orduan, ezta? Bai, berez, estoizia nahiko dramatikoa edo dara esango, oza, humoretik eta ez dako, igual personaje humoristiko ikusi deke noan personaje izan likena edo, baina berez, pasaiken dana bada fuertia edo, esan deke. Bai, fuertia gogorra Bai. eta zorritxarrekua. Hori da. Vale, eta, bueno, aurrenengo kapituluan ja gertatzea ez beharra, ja gertatzen da, hor jazten da lio guztia, o pixkanak etortzea, nola izatea? Bueno, lehenen kapitulua juerga bat da, Bai, eta juerga hortan, ikusten da Izaro desagertu inala, o Izaro ez dagoela momentu baten, eta hortan Izaro hori izo ze pasa bisako. Bai. Eta gisa da, droga inguru bat sortzen dela juerga horretan, eta gero ja urrengo kapitulan ja ikusten da zela erasotua izan den Izaro, eta ja horren egizan bilazten da, eta gero ez dago ez eixo hartzen lagunek, aproat ikusten da zela... ja ez dio sinisten jendeak, Hori da, diskutatu iteo, Etxo edo... berezako garrantzi hori edo, esako emuten. Eta bakoitzak bere buruantzat honena izan lekena jartzen da aurretik, eta Hori da, bakoitzak bere sekretua eskutak eran da, edo... hau txipitu ingo, Ez, oso ondo, inbiarrezuna da, beitu hemen bota organikoa gota honea, dena, hola txukun ibiliko gea, eta hori ingo zuena da, beitu, onzi bat emango izuet, eta bertara botako zuek, gero hemen txerria ja erretzen detenian, bertara jungo gea botatzen barazkiak. Egia esan, ze gauza gertatzen dian, eta gero egia esan batzutan izkutatu olako gauzak, eta ze gogorra dan, errealitatea bai, ez da? Hori da. Ai, ama. Eta gero realidade hortaz aparte gauz, zela betia beste realidade batzuk, adibidez, bikote bat dago eta sexu harremanak eukiteko zaitasunak edo dako, bilurratik eta hola, zar,
Gero sexu erasoaz gain dauzela, errealidad beste batzuk, drogiakin eukilekin harremana, edo guraso bariko nerabe batzuk beba dau, mama zain jubiar dauenak, ez teala bakarrik zentraiken sexu eraso horretan, badauzela gero beste gauzatu bai kontaiteko. Lehen ezaguten moura, gaztion beste hainbat arazo behar lan ditu. Egia esan bai, gazte izatia polita da, baino nune latzak eta pasatzen dira eta indartsu izan behar da eta laguna heldu, ez da? Eta holako arazotan ze garrantzitsua lagunak belarrik ondo jarri eta ondo entzun da bateratu, ez da? Aian, ba. Bueno, ze musu azte hor? Ezin hobe, ez da? Bueno, zu bixi aizea, jara, emango izut apio pusketa hau, eta, bueno, beste bat emango izut hau pixkat txukunu da hola. Eta ingo zuna da hori bai, hola puxketetan ingo zu, eta bertara bota, bale? Eta, bueno, antzeslan nahi zenutenean erresago eta hobeto isladatzen zenuten nahi zenutena, bertan zerolako ikuslegoa, ala guain websailean gehiago garatu ezu eta pixkat hobeto ikusten da historia. A ber, nik uste dut diala bi esperientzia guztiz ezberdinak. Lehenengo aldizia zala taldekidok gehien ondako olako grabaketa baten parte hartzen. Orduan, bizitatik ikasi dula eta nik bisak bizi izan dutela, diabi gauza guztiz ezberdinak. Vale. Baina, torixari dagokizonez, bai antzeslanean, gainetik lantzen zian gai batzuk tola, sakondo dituzu erotan. 8 kapitulo dan momentuan, sakona hau landu ditugula bai. Claro, antzeslanak zenbat irauten du? Ordu bat. Ordu bete. Seriak 2 ordu. Eta honek 2 ordu. Orduan pixka gehiago sakondu zu edana, ez da? Bai, eta ikusentzunezkoan momentuan be... Bai, gehiago garatu da, eta gero, antzerkisa bai da, lasaixo, bai, sortzerako orduan, bai, zaiaiterako orduan, bestia, denporaz gehiago da edukisa, baina baita lana doblia da, triplia be bai. Asko kostatu zaizu, kontuatu zeatezen bat kostatzean grabatzea zerbait, Ba, goiaz eta untxe urten da, así que, bai, bastante luzia prozesua egitzeatzen. Bai. Gainera, zartu ginean prozesu hontan, geixenok unibertsitatera panginan, eta danok separatuta gauzen, zaiaz guzen oinatin, astero bilerak iteko. Eta guk izaten gen, bueno, beste formatu bat da ingu. Ez ginean kostientezan, zala lan irukoitza. Ja, bueno, atara du. Atea eta guztua geratu izatein dako lan egin. Bai, egizezan bai. Bueno, bikote, hemen txe, hasi geha kontatzen nundik noa dijuan websailea, eta indeuna da aragila markatu, barazkik bota, eta bitartian jungo geha erreportai bat ikustea, ados? Ados. Ba, jungo geana da Perretxiko jatetxea, Gasteizen dago, eta ea zer prestatzen diguten. Guazen bertara. Eguerdion, Joseba, urko naiz eta hemen Gasteizen gaude eta erakutsiko dizuet Perretxiko taberna. Hemen gaude Perretxikon eta orain dela hilabete bat, gure 10. urtebetetzea izan zen, sortu zuten Josean Merino eta Estibaliz Perez bere emaztea pintxoak egiteko. Perretxiko hemen hasi zen, baina Madrilen 5 taberna dauzkagu, eta Logroño eta Santanderren bana ditugu karta eta menu bereziak. Eta astelehenetik ostiralera nola daukagun eguneko menua, inguruko enpresa etortzen dira ona, eguneko menua jan egitera, eta bebai jende asko etortzen da gosaria dela eta. Eta ikusten duzuen moduan hemen Perretxikon Euskal Taberna denez, azaldu nahi dugu gure dekorazioan gure sustraiak eta euskal kultura. Eta hemen adierazten da marrazkietan. Bale, basagutu dezue gure taberna Perretxiko eta jungo gara egitera gure tranpantojoa. Gosari bat dirudi, baina ez da. Gaur egingo dugun pintxoa Euskal Lapiko donuta izango da. Pintxoa egiteko behar ditugun osagaiak, lapiko bat egiteko osagaiak, txitxiroak, txahala, oioa, oiaskoa, eta Euskal Lapikoa izateko berezitasuna ematen dioguna, gehitzen diogu txistorra eta odolostea. Lapikoaren salda,
eta gero mezkla bat egiteko donutaren masa. Eta gero bukatzeko egiten dugu bebai irugiar baten glaseauta. Gaurko prozesua zer egingo dugu? Lapikotik atera ditugun osagaiak, molde honetan jarriko ditugu, eta izoztu behar dugu. Izoztu egiten dugu desegin ez egiteko, eta frijitzeko orduan ez dago arazorik. Ikusten duzuenez hemen egiten dugun sukaldaritza tradizionala izaten da, baina bebai ematen diogu gure toke bereziak eta pizkat modernoak. Izoztuta dagonean ateratzen dugu eta masa barruan sartu behar dugu. Egun normal batean 15-16 pintxo eskaintzen ditugu barran, eta bebai beste batzuk egiten ditugu momentuan sukaldean. Gaur aukeratu dugu pintxo hau, zeren da arrakasta gehien daukan pintxo hau, baina bebai daukagu beste pintxo batzuk, adibidez turron de foie egiten dugun pintxo jogurtarekin bebai oso arrakasta handia eta jendea asko eskatzen du. Txertoa eta txertoa pintxoa Arabako pintxo txapelketa finalista geratu zen 2021 batean, eta gutxi gora bera egunero 50-60 horretako pintxoak jartzen ditugu. Hemen Perretxikon asko gustatzen zaigu pintxo txapelketan parte hartzea, izan ere donut hau Espainiako lapiko txapelketa batean bigarren postuan geratu ginen, eta oso pozik gaude. Eta bebai 2010ean irabazi genuen Espainiako barra politena txapelketa batean, eta jende asko etortzen da hori dela eta. Eta donuta frijitu eta gero aurkeztuko dugu bere lapikoaren saldarekin eta glaseauta gainetik botata. Hemen daukazue Eusko Lapiko donut pintxoa, eta frogatu nahi ezkero, hemen gaude Perretxiko, Gasteizen, eta ikusiko gara, laizzer. Venga, gerarte, agur! Haupa, Urko jauna, eharra induna, Ze berezia indun donut hori gazilla barruko betegarri berezi horrekin, eta gainetik jarri okendan eta, ai ama, Jango genuen olako bate bai ez da? Ai ama. Bueno, Urko, jarraitu horrela, eharra pintxoak dituzue bertan, eta jarraitu goxatu erazten denei, bezarka da handi bat. Bueno, gurean jarraituko dugu, hemen txe, barazki kolore hartzen nahi dira, baina utziko dugu pixka kolore gehiago hartzen, bale? Bertan, ingo deuna da, tomatia bota, patatare bai zurituta bota berdeuta, erditik moztuta, bitan, orduan, jopa. Ez dakizien ibilidan hemen zurigailuakin, oso fin ikusi zuitela, bale? Patatak zuritu, eta erditik moztu, bale? Eta zu ingozuna da tomatia raiatu. Aber dakaten hemen, hemen daka raiadoria, hemen daka boltxo bat, eta ingozuna da, Magi, erditi moztuko zu horrela. Eta gero, hemen jarriko zu, azala eskuan dakazula, horrela ibiliko zea, eta azalakin geldituko zea. Eta hola ingozu lau zatillakin, bale? Bale, perfecto. Orduan mamilla hemen gelditukoa, eta azala organikoa bota, bale? Bai. Venga, hau zure kontu. Magi, demola bakau, bale? Hau, Magi esara, barkatu. Alpo, aletxea izaizkita, oso ondo. Bueno, bikote, eta zuen papela, zu esan dezu protagonista zehala, ez da? Bai, bueno, bisok, esango duke bisok garela protagonista. Nola izena dezuzuk? Izaro. Izaro, bertan. Eta nolakoa da Izaro bertan? Ba, Izaro berez da, igual kuadriako alaixa edo giroketan dagoena kuadrilla. Bai. Hola saltzen da lehenengo kapituluan, baina gero ja Izaro triste bat edo ikusten da, atzenean erasotua izan da, eta gero eta disgusto gehiago jasoten doia iztoixa horrela doia nenean. Orduan, berez da alaixa, baina ez da ikusten faceta hori. Vale. Eta zure kasuan? Bueno, ni naiz ekin lagunik, Izaron lagunik onena, orduan ni be naiz alaixa, eta bastante, esaneke dana bizitza perfektua dako neskea. Vale. Bikotia dako, lagun kuadrilla perfektu bat dako. Baina hau pasauta gero, geraketan da probat, ez dakila oso ondo, benetan ingurak eta xauen hori hain perfektua dan edo ez. Ja. Eta... Ordura arte, bai, geho ja... Bai, da pertsona bastante justia baita, hori egura dagoela ante todo hori justizia. Eta bertan agertzen zaten danak, gaztiak zeate, danak? Kuadrilla gaztia, batzun bat helduare bai asaltzen da bertatik, edo... Bai, a ber, gu berez, iztoixa kuadrilla gazte batena. Bai.
baina gero seria inalizateko bai ekarri, San Biarren zeu gentziari, adibidez dagoa mama bat, gurasuak dauz. Osa, berez, xupan zerki taldeko sortziro. Gu gaztia gara. Bai gara gaztiak, baina gero pertsonaia gehiago bihar izan du bai, ez? Vale, eta orduan zuek antzeslan egitezen dutenean, zuek moldatzen zinaten. Baina websailea egiteko zenbat jende topatu behar izan dezue? Nik uste dut, izan diala beste 9 aktore, bai, gehirume, gehirume, eta gero ja lantaldean beste 6 azpilan dira. Osa, zinean ekipo zabala izan gara. Hori da. Eta hau dana, nola antolatu ezue? Zuek idatzitakoa dala, ez da? Zuek sortzion artian indezu edana, osein da hor gidoia induna, dena antolatu duna, nola moldatu zeate? Gure funtzionamendua da dano batera hartzea erabaki orokorrak, baina bai funtziona egin du talde txikitan. Atzenean bakoitza arduratu da gauzatutaz, sormenian eguen talde bat, adibidez gubixok koinzidiu du Aitorrekin batera dirua gestionaien, eta bebai produkzioko igual lan totxuenak edo gure esku gatu dira, izan dianak adibidez lokalizazioak topau, atretsua montau, menuak inbi geben, egunero inbizan ekipoan handako azkai xazarik. Dan antolatu gara, eta? Hori be, inbi geben ezin geben catering batekarri eta horako gauzak. Orduan... Zeitezen, tortilla, nola entratatzen, kontatu hori, janaria nola antolatzen zen? Ikusten geben, segun lokalizazioan arabera, egiten geben gauzatu. Segun nuna geben, Janalba geben, igual, soñatiko gaztetxeak jarri euskun zukaldea bebaino geixotan, eta egon baten tortilla bat eta bokaioak ingeben, arroza berdurakin behin geben pare bat egunetan, zukalderik ez eukanetan garbantzuan insalada. Osa, danetik indezu. Eta ja bi egunetan nola egun oso luziak eta ez dukanak ez zukalderik ez denporarik, bokaioak eskatu tabernan baten, eta venga, aurrea, ez da? Vale, eta bueno, eta nola antolatu ezue, gidoiak ez dakit berdinak izan dian, edo teknikariak, zer grabatu, nola grabatu, abotzak sartu, ez dakit nola moldatu zaten oidan egiteko. Alderdi teknikorako bai bihar izan dugu sortziro esa parte, esan duna lehen, ekipo zabalau bat izan gara, eta hori, zehatu gara momentu danetan, jentia topa iten, gu moura, hau ingo eguena benetan proiektua ondo urtetiatik, eta hori, ekipo, alderdi teknikorako ekipo zabalau bat topa du. Eta gero beste gauzetarako, sarak izan dagoena, banaketan ginen talde txikin hauetan, eta hori ginen bilera generalak, baina gero bakoitzak bere... Zangekiro bakoitzak garela aktore gehi bat. Eta orduan aktorea gehi beste lan bat. Eta akabote izanean, ja igual, ez dakit, antolatuta duela ja makillaje eta arropa dana, gero ja talde hori bihurketa zan beste talde bat. Hoi da lana hartu dezuena, zema kostatu zaizue naudan antolatzen da egiten. Barkatu, zuk baratzuri ale bat zuritu, geho aliolia izteko, eta zuk aurre bai zuritu, geho txiki ingo deuta, bale? Bale. Eta zenba denborak kostatu zaizue naudan antolatzen? Antzez lana idatzioen 2008ko udan, 2008ko maiatzean estrenau geben, eta 2008ko iraian edo hasiko ginen webseriakin martxan, eta orduan 2008ko iraietik gaur arte egon gara honekin. Buru belarri, Hori da. Jope, eta orduan hau zuen ogibide bihurtu da, edo... Ikasten aizate aldi berian? Bakoitza gaina punta baten. Eta ikasten, baina hau apur bat hobi moduan edo, isa lana da, baina... Gozatu ezue behintzat, Bai, sufriu bai piki bat, Malaletxeke barrapatu dituzue, Bai, bastante. Bai, ama. Hau txikitu ingot? Bai, hori ingozu txiki, orduan, nahetena da, lehendabizi luxiak amostu, geho ondo apoiatu eta innet txiki ja, aldezun txikilina, bale? Hau zuritu bakarrik zan duzaz, hori bai, zuritu bakarrikan, bale. Eta ingo deuna hemen, behitu nahasunen piper hau garbiture bai, geho zurituko, bakizu nola kendu txorten hau? Baitu, barroain da geho kanpoa, bale? Zaiatu, zu barroain, bibi atzekin ondo heldu, barroain da geho kanpoa, ra. Ona, oso ondo. Guain, pepita danak endu eta prestutzik geho txiki iteko. Hemen txe behitu, nola jarri deun, behitu, hau ja, askar dikoa, arroza, bota jot irukoitza. Jarri hemen gatza pixkatekin martxan, guain, 5 minutu askar, 5 minutu mantxo, eta azkenengo bostak berriro askar. Eta hemen, behitu balazkino da azkaon, bertara ja botako deu. Patata botaitugu, aragilea botako deu, bale?
Eta oain botako dugu. Ardo beltza, pizkatxo bat, hola, basordi bat, eta hori pixkat dantzan jartzean ian, ja, zuzenian salda botako jo. Venga, eta ingo deuna da, dena estalita utzi. Bueno, eta beita izenburua, zergatik jarri diozue? Beitak esan gura buena da amoan jartzen den jakisa. Bai. Eta metafora moura ez, talde hori, taldeko kideak izan diala beita hori irenstera behartuak. Ja. Bueno, ona, eta hori zenek asmatuzun hori boskaketa batean zan, edo nola teazan? Izena jarteko apurat iztegira jogela esan geke, eta bilera batera fanbi ginen proposamen diferentiekin, eta taldekide batek ikarri ben beita, guztauxak nola irudixa beita, eta gero esan nahi zabe guapo ben, orduan horrekin geratu. Horrekin aurrea. Baina esan diferentia dukan eta botazio bat intzat. Bikain. Bueno, eta adibidez, websiteetan nolako edukia faltazan euskeraz? Ez dugu ezer topatzen, lehendabizikoak zeate edo... Hombre, lehenengoak ez dakit, baina bai nik uste dut gaztiok geixen bat kanpora joten dula olako edukizan bila. Vale. Eta horrati gura geben gaztiok sortu, produziu eta presenta dagoen zezeikia. Eharra lan hartu ezuna, Eta baino bentsat ja labetik atea eta... Bale, baina txo, moztuko, baina lehen dabizi erreportai bat ikustea jungo gea. Ados, jungo gea berrobiraino eta bertan dao txerrikumian templua. Iriarte jatetxia. Guazen bertara. Kaixo egunon, batzezea Joseba, nor naizen? Feliz Berrobikoa, Iriartekoa, aspaldin ez gea hon. Bueno, gaur platera batzu prestatu dugu eta batzen sukaldatzea. Iriarten egiten dugun sukaldaritza, da azkenen sukaldaritza tradizional bat, baina tintela da moderno batzukin eta beti produktua errespetatuz. Karaikoa, hemengo inguruko gauzakin, eta gure kartako protagonista txerria da, porque azkenen gure txerritegi daukeu, guk azitzen ditugu txerriak, eta orduan guri horri emateigu garanti bat, zer janduten, nola zidien, zer razadan, eta horrik azkenen gutzako da balio duen produktua. Memoria pixka freskatu ondoren, joango gara sukaldera, errezeta egitea. Lepapea ilarrarekin. Orduan, hemen daude ilarrak, lepapea, gure txerriaren lepapea, usarreko, baserriko lepapea, urdeazpiko salda, yema sojatua eta urdeazpiko pikatu pixkat. Azteko, ilarrak egineko jau eskaldatu. Gure lepapea kilometro zero da, bertan daukulako. Hemen diken, justu kilometro batea dau txerritegia, eta da manjar bat. Esan dezakegu txerrietik hasta los andares, no? Dena aprobetxatzea, dena. Eta hala behar du gainare bai. Ezkenen hainbeste hitzekin nahian sostenibilidad dena aprobetxatu behar da. Ez dago ezer botatzeko. Gero, txerri lepapea utxean jarriko dugu eta 70 gradutan 12 ordu labean. Temperatura baxua deitzen zaio. Zer lortze dugu? Ez urakin kontaktun jartzea, propiedade guzi konserbatzea eta gero kamaran iraupen gehiagokitzea. Errezeta okurru zaiten, porque beti jandeu hilarrak urdeazpikokin, ez? Gu nahi gendun salto txiki bat eman, sentidu hortan aldatu errezeta eta horregatiken. Lepapea, porque azkenen emate jo untuosidade, kremosidade emate jo hilarrai lepapea jateko garaien. Hilarra temporada guteanen, errezeta jarriko dugu beste barazki batekin. Adibidez, leka daudenen, leka jartzea duzkeu, aldatzen jutegea. Urdeazpiko aprobetxatzeko, erabiltzik ez deun parte gutzik, karreunen ditzaion sostenibilidad, hoi aprobetxatzeko salda bat ingo de urdeazpikokin. Txerri hau da duro arraza, grasa dauki infiltra duta, bale? Oso txerri krematxua dara esan dezakegu. Ikuste zueze kremosia dauke, ezkenen da haragi infiltratua bezala, eta guain ingo du tako batzuk hilarrai jartzeko, hau zartarin basako dugu. Txerriaz hain gauza asko dauzkeu, sobre todo barazkiak asko lantzen ditugu, eta gero kantauri ere bertan daukeu itxasoa, eta itxasoko gauzak ebai parrian iten ditugu. Guain iten nahi gana adibidez zeintzuriak, naparroko esparrago ekartzen nahi gea guain, eta hoi zuritu, enbasatu, eta parrian itetxeu.
eta gero ja, dekoratze dut, bai, papada iberikar batekin. Eta beste platera bat asko gustatzen zaiguna, da muturrak eta tripakiak. Hasiko gea aurkezten gure platera, ilarrak lepapearekin. Bueno, gaurko platera hemen duzu Joseba, Berroben egindakoa. Eta bakizu, dastatu nahi baldin baduzu, etorri Berrobia, nahi bisitatzea eta platera probatzea. Venga, agur bat, aio, ondo izan. Ai, ama, Felix, artista hutzaiz, ikusezu nola eskaten hemen bikote hau hemen buru belarri, Magita Sara hemen txe, tra, ibiltza izen bezala. Ze gauza goxua indeken gaurre bai. Ze gauza hona da, nikun altzate sekula, Berrobira hor. Ez, etxeate damutuko guten gozate, txerrikumia jango zuena bertan, eta beste hainba gauza. Bezarka da hundi bat lagun, eta horrela jarraitu. Bueno, hemen txedakauna da. Arroza ja egozita eta iragatzita dakau. Ingo deuna da, bertara bota, bale. Eta zuk, zara, bota ja bertara, azena joa txiki-txikin da. Bale. Gio, ingo una da, magike bai, piper berdia txiki-txikire bai, berta bota. Ingo zuena da, beitu, tipulin adarra botako jo, baina dana nik uste testeula berko. Beitu, haure bai txikituko zu, bale? Eta bertara botako zu, bale? Hartu. Venga, hemen txutziko izut. In, txiki, eta berta bota. Gero botako jo, hemen sesamua, soja txorrota da bat, eta ingo dugu masatxo alde zu pizke txikillo, bale? Venga, zure kontu, gehiagia inez ezikiten, ondo haidian ez, ezikiten nahi naiz. Bueno, eta zure kasuan, zu maionesa ingo zu, bale? Vale. Bueno, alioli ja, maionesa baratzuri duna kasu hontan. Ingo zuna da, boltxo hortan botako zu, baratzuri aleoi osua. Arrautza osua. Vale. Ospina txorrota da bat. Vale? Trrt, txiki bat, botako jozu gatza, eta gero ekiloria botako jozu ekilorian olilua, botako jozu arrautzan bikoitza. Vale? Arrautzak initen bazu bihatz bat, bihatz oliluana, vale? Eta gero birren galde osatu edo zen keska galdetu, vale? Bueno, eta hemen txedak haure bai, gixatu bakizu telebista magia iteula, eta behitu hemen, ze itxura, eharrein dugu gaurkoan bai. Inbiarretena da aragila atea, aragila mamitu ingo deu, esan deuna patatakin haber zerbait iten dugu, igual prehitu gola sartaian, eta bestia murrizten jarri biharret. Bueno, eta lana jarritutenez, mingainai jarraitu berdezu ematen, vale? Bueno, danon artian ez dakit sortzirak beti zaudeten zuen... Bai, más o menos, bai. Más o menos. Hau zer da, aurrenengo lan egin dezuena, edo lan gehiago badazka zuen da? Inju antzeslan bat, kontra izanak izenakin, eta gero, behita antzeslan egin geben, eta behita antzeslana webserie bihurtu. Vale. Eta bestiare bai websaia bidakatuko dezue, ez? Oso desberdina da? Bai. Zertasi joan bestia, nola esan dezu izena zula? Kontra izanak. Kontra esanak. Kontra izanak. Vale, eta zertan datza? Horra probat, esagera egin geben personago itzan realidadia, eta ez tekik gura geben tema diferentiak landu. Bai, lehenengo esan ez, xup sortu zanean, bai izan taldean helburua, hori, hasiratik izan da, arazo desberdinak salakete ordan, lehenengo antzeslan hortan zian gai asko moura, zauen historia bat, eta hor barruan sartzen zian. Simple ba, moan zan gaixak landu... Bai, izan antzerki talde bat, oiala, meuran lehenengo saiora, eta gelan ataskota gagaketa zian. Eta ordan, gai desberdinak urteten. Vale, baina ze aldarrikatzen zenuten bertan? Baita gaztionen realidadeak, baina tema oso konkretuak lantzen geben, baina, bueno, igual, gure asmoa beti izan da gaztion realidadeak kontaitia gai diferentiak landuz, eta dana gaztion ikuspuntutik kontaitia. Atzenean, igual, edukisa badau gaztion dako, euskeraz ez, baina bestela badau edukisa, igual gaztion ikuspuntua botaten geben faltan, eta horren bila edo fangarretik. Jaude inda, baina ikusten da, igual zuek bezain hain gaztekin dakua, ez da? Igual 50 urteko gizomatik idazten dago gaztion dako zeri bat. Orduan, aprobat hori esakura guztaien, ez? Ados. Hori da. Bueno, eta hemen inbiar desuna da, baina soja txorrito bota, honen erdila edo hola, eta gero inbiar desuna da, beitu, hemen dakau, hemen. Gio, papelian jarriko zu, lehen esan deun bezala, eta ingo zuna da, bertara botako deu, eta zanpatu inbiar deu, aplastatu, bale? Orduan, bueno, aurrena nazketa egin, bai, sesamo, txorrota batekin, eta gio, masatxo egin da dakaunean, emango zu goiara bate bai, botako zu dena,
papelan gainea, eta rodiluakin ingo dugu zanpatu, eta ingo dugu utzi gutxora sentimetro batekoa, hola, laukitxo bat, bale? Erdiraino bota, eta ego papela bestia gainean jarriko jo, bale? Nola dijo maionesa hori? Ez dakit ba. A ber, ja, azkarri ikusi zute gila esan, esan dugu moztu. Oso ondo, ez da moztu, venga. Guain ingo zuna da, jarri eman, egurra pixkat, eman, eta jungo zea, hola botatzen pixkanaka, eta botako jozu beste bihatz bat, bale? Pixka lodituko zu, bale? Venga, eta hemen ingo duguna da patatatea, eta bagoaz txirrik itxarraka, ondo. Bueno, eta helduek ze estereotipo dakaen gaztekiko, ez dakauna ondo, ez dutena ondo, helduagoak, ni nahiko gazte sentitzen nahi segila esan, Ba, ez dakit, ja probatu igual, gaztion problemak ez dira benetako problematzat hartzen, eta benetan afekta ikin dozkun txanleken gauzak lan dugura izan du, igual inorreztak ordaiken guk gure harremanetan, bai lagunekin, bai bikotekideakin, o kireken harremanetan, igual ez dabe pentsaien gauzak bentan afekta egin dozpela, baina gube... Bai, gaztia xate eta pasakoa eta ez da ezer, eta ondo pasa egiten du, baina baita dakula gure mobidak eta apurat... Bai, hori da, eta askotan igual gaztiana izatearen problemia, ba hori, zuk izan duzuna. Ba, listo. Bale, bota, esan, zetan egin. Hori, igual pasaulekela edo dala gaztiana epoka bateko gauza bat, edo pasako zaizu, gaztaruan zaude eta etorriko momentu hobiak, ez da? Edo hartzen dian jarrea ezberdinak, benetan ez dela arrazoira heltzen dela, hauin jauta ja. Baina igual, egon laizkela arrazoi zentzudunak atzetik. Ba, bai, ba, ala da. Bueno, hemen ingo duguna da bitu, pixkat, gio ez galtzeko, dana pixkat olin gozu barroa sartu, hau barroa sartu, bai, horrela, eta guain ingo zuna da rodillokin, baina beti honen kontra, bale? Hola, zanpatzeko, eta prensatu abeatu berdu, gero moztu alizateko, bale? Emago izuten den rodillotxua, hemen da kasula, eta zuk horri beste olio pixka botako jozu, guendik eta lodillo gehatu behar du, bale? Bota pixka gehiago, eta jun loditzen. Hau listo, eta hau ere bai, bota lasai. Venga, oso ondo. Bueno, eta hau guztian, nola hasi zinaten antzerki mundua, nolatan okurritu zitzaizuen horitia? Nik beti izaten dut hemen nahuela istripuz. Istripuz, Bai, ez da izan inoiz eta... Bueno, ez da nire interesa igual aktoria izatean, ez da oso gustora nagoen hemen ontsi bertan, Hemen bai. Baina, berez ez da nire interesa izan, baina gu aurretik sortuta eguen talde batera sartu ginen. Oñatiko irazan antzerki gunean gaztien taldetik 4 urten zian, eta 4 horreik proposatu eskuen beste batzuiri sartzeko talde horretan. Eta gu iso guztu gara beste, integrante barri horren parte, eta 4 izatetik 8 izatera, bueno, 9 izatera pasau ginen, eta gero 8, eta oin 8 jarraiketan du. Orduan aprobat, idatzi oskuen gurekin kontaiteko eta gu baietetan geben asko pentsa barik. Bai, hori. Hoi listo dakazu, oso ondo. Ederki, bueno, a ber nola dakaun hau, inbiar deuna da. Hau, murrizten utzi. Hau, txikitu ingo deu, hola, mamila ateako deu, esan deun bezala, hola, bitu ze xamurra da hon, mamila dan ateako deu, vale, a ber nola dakasun hau, Sara, itxura erraka, hau, a ber, baitu, ingo deuna da, baitu, ireki, eta, hau, komeni zaiona da, guain, ozgailuan sartu eta pixkat ostutzia, zehatikan hasten banaiz, guain, hola, xe, mosten, ingotena da, birrindu dena, ordun, ingo deuna da, hau, ozgailuan sartuko deu, pixkat ostutzeko, hau, murrizten dakau hemen, utziko deu murrizten, eta itxingo deu pixkat, horrela, bueltatuko gea honekin, hemen olillo berua jarriko deu, eta prejitzen hasiko gea. Ados? Venga, hotzea dikoa. Bueno, hemen txedakao, behitu hemen iragatzi deu, saltxatxua prest, hemen hasiko gea, ostu zaigun arroza prejitzen hasiko gea, eta hemen behar deu mamila atea, bale? Lagunduko jazu, honekin nola mamila ateatzen? Bueno, zu lagunduko jazu, Magi. Eta zuk ingo jasuna da, behitu patata hau esan deu sartaiti pasako deulare bai? Errez, ingo zuna da, lasai moztu, hola, bihat bateko lodiko patatakola, pixka puskatia dago, ez da zerretaten prejituko deu eta eharra geldituko dira, bale? Venga, ni hemen arrozakin hasiko naiz, a ber, nola geratu zaigo, bale? Osketa bat emango jot, beste bat, hau a ber nola atatzi zaigun, hau ez da egunero egiten da. Hemen bestia, eta hemen azkenengoa, bale. Eta hemen laukitxuak. Aldia borobiltxuakin, laukitxuak, bakoitzak nahi duen bezala,
Bueno, eta bikote, guain, zuen egunerokotasuna, ze izate ikasten, ze egiten dezu egunerokotasunean? Nire ikasten soziologia. Vale, eta aktore nahi dezu bukatu, edo nola bukatuko dira zuen ibilbideak? Guain ninde zuen urratzauta gero ja igual geho beste ikusi nintzunenko bat osoz ikasi berdezue? Gure taldekide batzuk bai taldeko Berotu inaldia, berotu. antzerkia ikasten daue. Ja ikasten da, saia karreran dauz. Bai, Bai. Beste batik ikusentzun, baina bestiok nik uste dut gehiago hobi aldetik. Bai. Bueno, a ber. Nik uste oingoa guztau xakula, baina Bai. ez dela gure interes principala aktoriak izatea edo ez dakit. Hori da, a ber, niri pertsonalki interesa piztu dozt, eta guztaik isat mundu hau, baina dedikaiteko maura, prinsipioz ez. Guengoz ez. Vale. Bueno, eta geho, zuen, ze gustatzen zaizu egitea, egun libretan, ez dakit, ondartza salia zaten, mendia jute zaten, ze gustatzen zaizue? Ni mendira. Zu mendira? Bai, alba da kirola. Vale. Eta, zure kasuan? Ni más artística. Bueno, esto dela iken berez, baina pinta ikatola guztai izat, esto dela denborarik hartzen iteko, baina guztai izat. Idatzi taula bebai, bueno, euskal kilo ikasten dut eta guztai izat idaztia taula. Eta hori. Baina, bueno, hori baino gehiago lagunak inkalian egon egin. Lagunakin ondo pasa, lasain, ondo loin, ez da? Hori garrantzitsua da, Bai. Lasai hartu behar da bizita honetan gauzak. Bueno, patata guai lagundu jazu buelta ematen. A ber, honekin hartut hau eta hau, eta aia buelta emate jozun, nik arroza guai eman berdioteta. Bale, ba. Bueno, baino jarraituko zu, histori honekin, ez dakit, jarraituko zu beste antzelan bat bakazue, antzelan bat eskutan, edo zer, nola zoazte? Lehenengo porrak. Lehenengo porra, vale. Pasito a pasito, no? Lehen abizeko urratza o porrak. Nik uste dut ezin garela geldi egon, ez du agantaiken, así que nik uste dut bai ingula... Zeu zetorriko gala, ez da? Bai. Oso, no, hori da, bidia. Egia esan, geldik ez egon behintzat. Zeratikan geldikan, ez dia etortzen beha gauzak, jendia otea geldikan zai, eske nehitzait, hoi gertau, nehitzait, hoi pasa. Bizita honetan moitu inbiarra gauza pasatzeko, geldikan etxian, bai, Netflix taulakoa bai, baina gauza honak ez dia gehiagi etortzen etxea. Bueno, hemen txe, vuelta eta vuelta, eta ingo deuna da, behitu, lagundu jazu, horiek ateatzen, bueno, ni ateakot. Golpe batean ateako ditut, behitu, hola ingo deu, nia. Eta behitu patata bingi xeuta geho sarteian pasata, ze gauza ona. Vale, hoi listo. Arrozake bai, behitu, hemen ateako ditugu. Haure, arroza inda da, hemen emate zaiola azkenengo ikutuak gainetikan kurruskari gelditzeko. Eta hemen arroza berezile indeu, patata berezilea. Eta aragilea, bueno, aragi gixatua eta guain saltza eharra botako jo gainetikan. Bueno, plater batiteko nahikoa dakau. Gio jarraituko dugu, gaur egun hasikoa eta hemen jarraituko dugu gauza egiten txukun bazkaltzeko, bale? Venga, goziak ez geha geldituko. Hemen hartuko dugu platertxo bat, bale? Eta ingo deuna da. Bale, azteko eta behin, patata batzu jarri. Venga, bagoaz. Patatak bat, bi. Eta oporrak aipatu dituzue, zeo zelotuta dakazue, planen bat dakazue, noaitea jungo zeate? Ni Erasmusera noia. Erasmusea? Bai, eta bustuan azten dut kursua, así que uda erdi... Uda erdi ja izorratu izue, mekatzi lamar. Izorratu ez. Izorratu ez, beste, gainea, hoi harra izan behar, nik ez detin, zedikazle txarran izan, mekatzi lamar. Eta ez zaitokatu Erasmusea jutia, baino, egitea zen, irrikitan egongo zean, noa zuaz? Mexikora. Mexikora, ondele. Ona, Mexikoa, ahi. Egitea zen, onda, nahi Mexiko onda leku eharra da, Ondo jango zu behintzat, ondo jan, fruta eharra egin, eta girua ebai eharra. Olatuak ebai eharra daude surfeako. Bueno, ez dakit surlaria zean, oinatikoa esaten, baina gaur egunan goitikan desente surfista geiztea, Bai. Ez alda ala. Jendea ikuste zue tablakin daula herrian, ez da? Bueno, eta aitona monak eta herriko ez esateko, ez diko azte hau, surfea, zezango, Ai, ama, eta gu makilakin onjota. Hau, bizitza ondan, buelta asko ari dian maten, Bueno, ingo deuna da hemen, bukatzeko, behitu, Ze platertxo indeun. Hemen jarriko deu, alioli pixkat erdian, hemen, vale, bat, bi goiaraka da, oso ondo, iepala. Bertan jarriko deu, perezil pixkat, eta amaitzeko historia, inberdeu, aragilan gainetikan saltza bota, indeuna. Vale, hau hemen, horrela xe, eta hemen aragi goxo eta xamur horren gainean, bueno, goiara hau xe erabilikoat. Bizkar zapalduko eta horrela, vale?
Eta, bitu saltza loditu zaigu bai. Venga, guazen gainetikan. Oh, earra indegu ez da, bikote? Bai. Bueno, jendia izateko, antzeslana, nola izen haun, nun ikusi aldan, nun inoa ibilkoan. A ber, bota, zuek. Gaztean dago zueia ikusgai, gazteako YouTubeen, eta... Nola izena du? Beitako izena. Beita. Vale, zenbat daude, 8 ez banan 8 kapitulo, 15 minutukoak, azkar ikusten dira 8 eta hori, interesekin motzue gaztean egunerokotasunak da, oso interesgarria ingozatze. Interesgarria eta beharrezkoa, jendia isladatzeko idana, ez da? Bai. Así que ikusi, ez galdu. Eta betikua ondo pasa, ez pasa, eta mentxe bilitze gagu. Gaur egun ikusi, eta hoxe jaten. Aio lagunak. Agur!